Bueno, atzo badakizu estatistikoa modifikatuta dagoela eta gaur bigarren hitzaldia. Hitzaldiaren izenburua da 21. mendeko hezkuntzaren norabidea. Udari perspektiba eta tendentziak eta etorkizuna eta fiskak indikatzeko, etorri da guregana Eugenio Astigarraga. Zuzendaritzakideko taldeko idea, eta ezaguna. Eta nintzen eta olak eta nire GPA, eta oia. Bueno, bera, irakoa da, geografia lizentziatua da, eta ezagupen horren inguruan markatu da egindu bide profesional guztia esango dutela, ez? Hezkuntza eta formazioaren berrikuntzan, irakasletzan, irakasle zuzenatako programazioetan. Nik goi azpimarratuko dute luzeetan amagoz batzuk, ez? Eugenio Gondarekoko enpresa kooperatiboko pedagogi arduradun, edo zuzendari, batez Hego Amerikako herrialdeetan, UESin egonda etorkizuneko hiru batzuk gertatzen. Orain bere doktore tesian murgilduta dago belarri eta fiskat horren baitzan daudela hitzaldi hau, ez? Nik ez dut unibertsitateko planestazio hitzaldiak ikatzera, UESiko dekana eskatuko eta horrekin dena estatu da hitzaldi bat tendentzia gobernabla beretzat entrenamentu bat. Kostilarian daukaguzin txarra bera UESiko planestazioaren baitan. Orduan, nahi baduzua ezpertzea abialdiz. Bueno, gure aldetik, eskerrik asko, bereatu eta lehenengoan baietza esateagatik, eta eskerrik asko etxera dutzeagatik. Eskerrik asko. Nahi dozu? Eskerrik asko. Gonbidatzeagatik eta... Bueno, esako dut esteko tendentziak direla hori tendentziak. Agian ez direla beteko. Beraz, lasaian, hartzeko ere. Badauz batzuk, seguruenez, gehiago betetzeko aukera gehiago dutenak. Eta hezkuntzari buruz hitz egingo dugu, baina ikusten duzu hezkuntzaren behian dagoela. Orduan, lehenengo, errepasatuko ditugu elementu batzuk, ze hor goian jartzen duen moduan, inoiz baino gehiago hezkuntzak gertatzen ari dena begiratu behar dugu gizartean. Eta gizartean gertatzen ari diren gauzak. Gozu nahi duzuenean, galdetu eta esan, hori ez da horrela. Azkar joango gara, hau egia, oizio joera, hartzen badugu oinarri moduan, Juan Samendeko herrialdean zegoen populazioa, batu behar dute, eta ez egin batuketa, zerunta bat. Hogeita bi pertsona bizi ginen Europan, eta ez bizizian, barkatu. Berrogeita hamabost Asia, bueno, poliki hori aldatzen joan da, eta boom horrekin, Europan ere, pasatu ginen, 29 baino, ikusten duzue, beste hortan, eta hemen, ez be, bidietan, zer gertatzen ari den, eta zer gertatuko den, espero horrela, bueno, ja jubilauta ez gara ondo, baina 2000 urtean zein izan daiteken populazioaren banaketa. Aurrekoan, zeinen populazioaren inguruan Gipuzkoan, baina mundu mailan ere joera bat, aruztoriaz. Alderuntz eta azpiktago. Ez talde batetik populazioarekin beste datu bat ikusi behar dena da adina. Eta hau izaten bada, gaur egungo panorama, 10 urte barru, guria izango da luzeagoa, baina oinarrian estuagoa. Eta gazteenak, egongo dira batez be, Afrikan, eta bizkatxo bat gutxiago Amerikan. Poliki horiek ere, egingo dute gorutz,
izango gara gehiago eta zaharragoa. Ekonomiaren ikuspuntutik, antzeko zerbait. Hartzen badugu, gravitate ekonometroa, seguruenez ez duzu entzun inoiz, ez da makizu bat, kalkulo batzuk eginda, ez nauk, estatu batuetako universidad batetik. Bueno, gure gizartearen hasieran gravitate zentro hori, gaur egun gerran dauden hainbat lekutan, hortik, protestigri zikuruetan egon zan, eta politi-politi da honuz, baina berriro badoia hasi aldera, beraz. Eta hori da adierazgarriena. Zein izango da azkundea, bueno, hau da 2009an zegoen egoera, Europa, Asia, Ipar Amerika, zein izango den erdikoa da 2020an, eta eskumakoa da 2020an. Bataz beste, zein izango da populazioa, erdi mailako klasekoa. Uste denez, bat ez behaziko da, hasien beraz. Ekonomiak igoko du ere hasien gure. Ez zan urtean bukatu zan, urreneko helburuen urtea, zan, zatutakoa. Eta, bueno, gauza batzuk ere lortu ziren. Ez zanbete guztiz, arlo sozialean ere gauza batzuk bagoaz lortzen, datuak ditugu ikusiko banan, asko usatuko gineake, baina, bueno, optimistek esaten dute, bagoia zela aurrera. Optimistak ez direnak, Oxfameko txostena faltsan urteko bukaeran agertutako Europa inguruan, esaten digutena da, 100 dakola Europan 111. Eta urte hasieran, Oxfamek egindako beste txosten honetan, esaten dutena, da hor sartzen direnak, zere iratu dut Wikipedian, eta justo sartzen dira 72 pertsona horako autobus baten, 22 behian eta 40 goian, daukate 3.600 milioi pertsonen diru beste. Orduan, bagoaz, baina ez dakit hori. Eta niretzat oso zifra handia denez, da esan ere. Eta zinintzen, kentzen kontinentua. Eta ez, ondioka ez duen. Bueno, kentzen badugu Europa, pentsara ezakegu, agian baina ez baiak edo. Kendu beharko ere, Afrika ere. Eta 72 pertsone daukate, que India, Afganistán, Pakistán, Nepal, biztanle beste mundu oso ez dago banatuta. Bueno, hori, demografia, ekonomia, soziala, eta demografia. Grafiko hau dago ekarata liburu batetik, el mundo que viene, eta hauek esaten dutena, da, gure bizitza normalia lineala da, baina teknologia esponentzialki doia azten. Eta momentu honetan, gaude hortik. Eta puntu hori, erakunde bat, Singularity University, Universidad de la Singularidad, no zerbait Kalifornian, eta gaza bultzatutakoa, eta horiek esaten dute gaudela hurbiltzen puntu hortan. Eta puntu horretan zer gertatuko da? Robotek izango dutela pertsonek beste jarraituko dugu horrekin ere. Teknologia esponentzialki doia, 2002an, zuen gure ordenagailu, edozein ordenagailu lortu eben insektu baten burmuina edo zerebroaren beste eragiketa egitea, 2008an ezagu batena, eta 2008an espero da pertsona batena. Hau da, egiten ditugun kalkuluak beste egitea, olako ordenagailu batek. Baina 2008an munduko biztanle guztiek beste egingo du olako. Eta horiek oinarritzen dira, edo berrikuntzak oinarrituko dira 3 ardatz hauetan.
bioteknologia, robotika eta adimen artifiziala, eta nanoteknologiak edo teknologia txikia. Baten bat, gura badau, hiperoptimismoa jasotzea, irakurri dugu. Bestela. Bueno, adimen, gero eta zabalduagoa dago, bizitzaren esparruia guztietan, baina bereziki lan munduan. Lan munduan, hori 2 urte, estatu batuetan, izan 700 bat lanbide edo profesioen, eta ondorioa izan zen, 50% posible zala automatizatzea. Horrek ekarriko duen guztiarekin. Txosten horretan ez da agertzen noizko, baina beste batzuk esaten dute hori asko botak 10 urtetan gertatu. Bueno, Voldemort, Harry Potter, horretzen duzuen. Hori izaten da. Robotika dela, izango dela. Espero dugu ere, tartean beste zerbait ateratzea, eta ez izatea lana kontra. Espero dugu, lanbide edo profesio berriak ere agertzen batean, zelan mundua ez dela komplikatu. Egula, gaur egungo egoera da, ikatea, batez be, robotikari ezker. Igotzeak, badoa linealki, gutxi gara bera igotzen, baina lanpostuak ez, eta gauza bera, irabazi. Barne produktu ordina, horretz egiten du, kaso egiten, estatu batuetakoa da, Europakoa ezkero da, igoera, baina familien soldatak ez. Ententzen dira. Eta hauek dira, gaur egun topatzen ditugun titularak. Daude hartuta azkenengo bilebetetan, webgune edo egunkarietatik, gana gero eta malguagoa, Inglaterran kontratua aipatzen dira, hau da, zu beti prez egon bizara eta zerbait horrena da, deiba jasoko dozu, bi ordu lanak kontatu etxera eta berro. Baina, bueno, alde positiboa. Lanek gero eta maila altuagoa eskatuko du. Alde horretatik, batez be, desagertuko dira maila eta maila bajua eskatzen dutena, eta igoko dira ikasketa altuako eskatuko dira. Europako lanbide heziketarako zentroak esaten du. Bueno, robotika bebatako beste puntotxo bat, eta da, ez dakigula nun dauden ingurak. Hau da, egun hauetan agertutako berri bat, eta hauen institutua arduratzen da gizakien etorkizunaz. Singularitate puntu hori, heldu aurretik edo ez heltzeko, eta hainbat adituek ere hartzen dute, azpimarratzen dute kontu zibilideak garela, adimen artifizial horrekin sortzen ari garen izarte. Eta gira hau gaur ere, agertzen da baitzen, aurrekoa, beste. Bueno, eta esaten dute da fenomeno, orduan denbora gehiago izango du, asuntoa izango da, zer egin denbora gehiago horretan. Eta hor bat uzien lehenako espazio handi bat. Eta nik uste dut hori, lanki daukagu, baina beste erakundeetatik, eta mundu kooperatiboan bentzete serio pentsatzeko gauza bat dela, eta pentsatu beharko dugula zer gizarte mota nahi dugu, bakarrik hezkuntza ikustetik, ezik eta lan mundutik edo temporalitateako. Bueno, dura hezkuntza. Aurrekoak ere badute. Hezkuntzan, asko zentroko egoera bizi duzue, pentsatzen dute, jasotzen duzuela hor dauden kezkak eta egonezinak eta hemen daude hiru dokumentotxo bi hauek dira UNESCOkoak, eta honek esaten du hezkuntza aldatu behar dela. Baina agian ez da zuen hain justokoa, hau da Banku Mundialekoa. Banku Mundialak ere, hau da, erakunde ekonomikistena, neoliberalenak
munduko foro ekonomikoa, Banko Mundiala eta barrik ere, esaten dute. Edo aldatzen dugu ez. Edo aldatu eta zer aldatu? Bueno, alde batetik zer den ikastea, hori berpentsatu da. Ikastea da edukiak errepikatzea, edukiak buruz ikastea bakarrik. Buruz ikasi dut. Zer bestela nik nuke jakingo etxera nola da bueltatu. Gauza batzuk buruz ikasi dira. Baina zer den ikastea zentzu aldatu behar da, zer ikusiko ditu metafora batzuk. Ikaldearen eta irakaldearen rolak zeintzuk diren, ere berrepikatu behar ditugu. Edukiak eta metodoak, gero eta gehiago gabiz horrekin, ikasteko baliabideak eta espazioak, zer gaur egun posible zaitu ikastea, edozein momentuan, edozein lekutan, eta ikastetxeko arkitekturak eta hau izango da beste kulturak ere nahiko gara. Bueno, esaten dugunean ikastea zer den metafora horiek aldatu behar ditugula, 70. hamarkadan bizi ginen, larregi da. Orduan metafora zan trena, irakalea zan lokomotora, eta eramatera zituen, bagoiak atzetik. Beti, leku berdinetik, beti ordu berean, errepekoa izan ezik, hartan, eta bagoi bat galtzen bazan, lokomotorak aurrera egiten zuen, eta lokomotora bakarrik. 80. hamarkadan, durne partekatu geben, ren famatua, informazioa palmedia, eta garai hartan, remeroak ere, remeroen inguruan egin bat, txiste egin ziren. Bueno, sortu zen beste metafora. Ja ez gaude trenbide batetan, asko zabalagoa da, bidea, korronteak daude, haizeak daude, eta gainera danon injarra eta danon lana biarra. Baina, noruz goazen bakarrik batek daki. Eta hori da, patroina, irakasle. Ja, aurreko mendearen bukaeran, metafora pizkatxo bat aldatzen joan zen, eta hasi ginen ja raftina. A ber, ez da hain markauta bidea, gainera haitzak, arrokak egon daitezke, zurrunbiloak, batzutan ez dago korronteik eta injarra da. Bueno, kontatu duret nik, zuei, ez azto. Eta hemen ez dago engarbi zein den irakaslea, gainera. Zein den patroia, baina beti arduraduna. Eta, gero eta gehiago ikusten dugu, behar direla tresna bereziak, zinkarela joan edozein moduan. Bueno, pentsatzen denuen hor geuzela, baina itxuraz beste honetan. Pero, hor, zein den ikaldea, zein den espazioa, zeintzu diren bideak, askoz heteroa dira. Bueno, horren arira, Elgarko zedek, atera zituen 7 printzipio hezkuntzarako orokorrean. Ni nabil gehiago unibertsitatean, baina nik uste balio behar dugun hezkuntza ikasleengan zentratuta egon behar. Beste alde batetik, onartu behar dugu, eta onartzen dugu, batzuk bentzen, ikastea dela zerbait soziala. Hau da, ez dugula egiten du bakarrik, egiten dugula sarean, egiten dugula besteekin. Eta hor, jokabide edo dinamika horretan, motivazioak eta emozioak importanteak direla. Gaude emozionatuta, motivatuta basaitzen da ikastea. Beste alde batetik, gero eta gehiago, onartzen dugu, hau, berbaiterakoan. Danok ezberdinak garela, eta behar interes ikasteko era desberdinak ditugula, eta gero eta gehiago behar dira programa serioa. Zerbait ikasteko, zerbait irakasten dutenak, edo posibilitatzen dutenak ikastea. Eta gainera, ebaluazioa ere aldatu beharko dugula, eta pasatu ebaluazio zigortzaile batetik, kalifikatzaile puta batetik,
ikasteko ebaluazio batetara, eta beste alde batetik, gero eta gehiago, konektibitate horizontala. Eta honen atzian dago beste teoria bat eta da konektibizioa. Zaten badozue, mugilea, noiz? Konektibizmoa, teoria, olako mugimendu bat, baina gure trastoen bidez, zeinek ez dago zerbait elektronikoa gainean konektatzeko. Eta dago norre? Nik hiru trasto da. Ordena gailuak, tabletan, mugilea, ez da dut. Bueno, 7 printzipio horiek ikusi beharko ditugu nola gauzatzen ditugun eskolan, baina eskola ere hartu izan oso zentzu zabala. Pizkatxo bat hori gauzatuz, innovation unit hau da think tank edo esaten da. Gero eta gehiago erabiltzen dugu inglesa jakin barik askotan inglesa. Baina, bueno, lako pentsamendu talde bat, Inglaterrakoa eta hauek planteatzen dituzte 10 ideia hauek eskoletarako ere. Dituzte oso, niretzat behintzeko oso esanguratsua. Dena aldatu behar dugu gure zentroetan. Eta esaten dudanean gure zentroetan da haur hezkuntzatik unibertsitatea gaino. Eta batzu bai bestiatek. Ordutegiak, espazioak, gaiak, gure rolak. Gero eta gehiago lana egin beharko dugu, lan paretetatik kanpo. Hezkuntza personalizatuagoa beharko da, eta hitz egingo dugu zer badauz mugimendu batzen. Ikasleen ezagutza digitala ere aprobetxatu beharko. Eta ez alderantziz. Ezin da ezer piztu, ezin da ezer erabili, ezin da. Parentesi da. Balzan urtia, ni neukan talde bat, materia batek, zein, zazpi taldetan. Ez kontau hemendik kanpora. Ni beti izango dut, eta bueno, empeñatu ziren, urteroko hautenez, ez nagoelako materia horretan, azterketa egin behar zala bukaera. Gaia zan hezkuntzaren funtzioak eta hezkuntzaren funtzioa. Horako zer. Eta orduan zer egiten da, autore batzuk ikusi, berriak irakurrera, eta bukaeran azterketa. Azterketa gainazteko zentzurik, eta ikusten ditugu 6-7 autore. Ewi, Nueva Novela, Eixemetes. Eta ez? Eta nik esaten, ez, nola, bai, ez. Bueno, bale, galdera. Noiz egin jozuzuk azkenengo aldiz azterketa. Txoi, bueno, bale, onartu nire, 110, edo jasu ez bale. Minak gelara indeben, eta jas, berriz polioia. Ni gelara panitzenian esan nire. Bueno, bidali dotzueto itxe bertan azterketa, nahi bat duzu egin, eskuz, hemen daukazue horriak, eta nahi bat duzu egin ordena. Apuntea. Noiz egin jozuelan bat, ezkatzu bat duzia ordenagailu barik. Eta beste apunte barik, beste apunteak hartu barik. Bueno, zarratu ziren beste irakaldi. Eta bigarren zatea, praktiken ozian. Praktiken ozian, nireuen kanpoan, eta egin zuten bideo bat, eta heldu zitzaidan korreo bat esanez. Bigarren zati honetan, azterketa egongo da eta izango da. Eskuz idantzita eta ordenagailu barik. Eta ez dakit akartzen edo boligrafoz zehazten duela. Orduan, zertan da. Bueno, gero eta gehiago proiektu errealekin, alden eta errealagoak eginez, animatu ikaldei irakaleak izaten, da, partekatzen besteekin, edo beste adin batzukoekin, animatu irakaldei ikaldeak izaten. Jarraitzeko ikasten, ikusteko zertu. Oso kuriosoa da, hoi, formakuntza nahiko egiten dut etengabeko formakuntza, eta zentro batzutan, lanbide heziketako zentro batzutan nabil, eta bigarren heziketako master batek, eta dakotik irakaldeak ikaldeak. Ez dakizue, zehazkan hartzen ditugu ikaldeen rola. Ikaldeen rola, zer da? 7-6 pertsona, kaldera nahi, bale. Bueno, hemetako zu egin dugu, eta landanak hola nahi ditu. Begiratzen dut, eta bazarezkoa, eta
zuekin ez zuen gaur. Baina askotan ez gara jartzen dugu. Eta ebaluatu benetan, ebaluatu da, bena ez den, dela zoratu gara. Ingurunearekin, konektibitate hori, posibilitatzeko eta geratiko. Ateratzeko lana egin, eta ikasleei boterea egin. Eta hori izan. Zein ikasleei boterea ematen dugu, zer hartatzen. Gugatzen dugu, gela askotan, bueno, beste leku batzutako geletan bentzeko hemen. Onde ikusten duzu? Bai. Hau ez da hemengoa, baina. Zerekin gelditzen da. Biak dira infogela, bueno, infogela ez da, info gauzak daukan gela bat, eta infogela. Noruz, joan beharko dira. Zuen gelak, zer itxura da. Espazioak, gero eta gehiago hor beste baldintza izango da ekonomikoa, baina espazioak gero eta gehiago beharko ditugu, nahi badugu gure lana eta gure metodologia eta gure praktika aldatzen. Hauek ere dira berrietan, gunetan hartutako ideiak. Badauz, mugimendu batzuk, jesuita Katalunian egin dutena izan da horrela impresion, horrela zaten dute, materia guztiak desagertarazi, eta bana egin, beste metodologia batzuen bidez. Hau da, hemen, lanbide heziketan, momentu honetan, etekin handiko zikloa izenekin dago proiektu bat, baita ere, erronken bidez, eta materiak modu bat desagertzeko, baino gehiago, ikasleek ez egiteko lan modu lokala, iziketa, beste proposamen errealagoekin. Bueno, Finlandia beti aipatzen dugunez, Finlandia beti. Eta gero hor daukagu unibertsitatean. Unibertsitatean, gauza aldatzeko daudela esan dute. Eta horrekin batera, daukagu izki sopa hau. Eta gehiago, holako proposamenak entzuten ditugu. Classroom, design thinking, eta MOOC. Eta bide batez mundua jarraitzen du. Bitartean, eta horroz, laugarren iraultza industria. Agian literaturari, eta hemen Jaurlaritza dauka programa bat, Industria 4.0, adimenduak bultzatzeko, eta oso lotuta dago robotika, nanozientziekin, eta horreko elementuekin. Beraz, errealitatea, mundua, horroia, pentsatu beharko dugu hezkuntzara ere, zer egiten dugun. Teknologiak, baina egun urtetan egin duen lehengo argazki edo lehenengo kotxe hori horrek etaratako eredu hortatik gaur egunen arte, gauza asko aldatu dira. Alde batetik, konsumoko elementua bihurtu direla, ia teknologiaren inguruan dauden elementu guztiak. Gero eta malguagoak eta partekatuagoak direla, eta gero eta bizitza motzagoa daukatela. Ez dira egiten diroteko. Eta bueno, gaur, markatzen dira, etorriko diren hauek ere nik onduan daude Singularity University. Eta ni nago honi itxak. Bengo zeitzena, baina oinarriko farmazietan betzak ez. Baina, neurokontek ezatzen dago. Egiten dut. Eta horrekin batera, lanpostuak ere 4G izango dira. Agian ontzin duzue 4G, telefoniarekin erlazionatuta, baina horrek ez dago zer ikusirik telefoniarekin. 4G dira, belaunaldi batera, egongo direla lanian, eta nahiko desberdinak izango dira. Hemen dago 2020 postgarrena hor dago,
baina 2025an lau horiek bakarrik geldituko dira. Baby boomers, zuen garaikoak, eta horiek dauzkate interes desberdin. Lana egiteko desberdinak ere, eta unibertsitatean poliki-poliki horako ikaldeak dauzkagu. Eta gure praktika, doiazen egokitzen behar den neurrian, askoz bizualagoak dira, askoz parte hartzaileagoak, guk gara askoz normatikoagoak. Hori ere, elementu bat, programazioak eta programak, planteamenduak dituak pentsatzen. Hau ere eta beste elementu bat, gero eta gehiago lehen zeharkako kompetentzien izenarekin ezagutzen zena, baina gaur egun, gero eta gehiago bat, garren mendeko kompetentziaren izenpean agertzen dira. Eta zer dira? Beharrezkoak diren kompetentziak gara sartuko zer den kompetentzia. Baina, adibidez, komunikatzea hizkuntza desberdinetan, egoki baten. Edo ikasten ikastea, edo kompetentzia digitala, sormena, pentsamendu kritikoa. Horako zerrenda asko daude, baina ematen duenez hauek izango dira, urrengo hezkuntza prozesuak bideratuko dituztenak batez. Zergatik? Hauek hainbeste aldatzen ez direlako beste edukiak. Baina horako zerrenda asko daude, baina ikusten duzu zeinek zeintzuk esaten duten. Dira ezkertianak. Dira sozializatzeko hezkuntzaren aldekoak, pentsatzen du. Zerrenda asko daude horrelakoak, hemen ere badauzkagu batzu, teknika da lanbide-heziketarako hezkuntza zentroa, eta lan egiten dugu edo saiatzen gara beste hauek. Hauek izango dira ardatzak, zer gertatzen da momentu honetan. Lehen hezkuntza nire ikuspuntutik behintzat daukagula dekreto batzuk non bi eredu dauz, batera. Alde batetik edukietan oinarrituta, eta hor daude eduki blokeak, eta hor daude helburuak, eta aldi berean, han aipatzen dira gaitasunak edo kompetentzia. Oinarrizko eta kompetentzia orokorrak ere hor daude. Zer egiten dan zentroetan? Aldena. Lanbide heziketan gehiago indartzen duiaz, horako gauzak, indartzen poliki eta zilementatutako programa hori ere horti doia. Eta unibertsitatetan lortu dugu kompetentzia hitza guztiz deskabinatzen. Lehengokoa, baina kompetentzia beti. Baina hori gutxi balitz, izan hilabeteko berri bat hau, eta gero eta gehiago eskatzen ari da beste kompetentzia bat, orokorra, eta da pentsamendu konputazioa. Euskal zen hori. Baina badaude ikastarrak, horretaz kapiteko ere, MOOC bezala, eta horako gauzak gero eta gehiago joango dira garatzen edo joango dira agertzen. Eta bitartean, formakuntza, lan mundua, teknologiak izaten dute etorkizuneko gazte, izan beharko direla, Victorinos modukoa. Claro, hor ere, pentsa dezakegu horrelakoak izan beharko direla, agian horrelakoak. Bueno, ikuste dut, zei gauza hauekin nahikoa izan dut. Eta nun jarri, nire uste, nun jarri behar dugu, injarrak, nun jarri behar dugu, kompetentzitan, aldakorrak izango direna, batzuk zeharkakoak, lehen aipatutako hoietako batzuk zerena. Erlazionatuta daude beraien artean, eta oso zaila da, denbora gutxitan dena 16 edo ez da izan dago antzera. Bizitza osoko ikaldea, aldi berean, edo jarraituko duena ikasten bere bizitza zeak, mundura zabalduta, biztanle digitala, guzti horren eragina bere inguruan ze inpaktu eta ze eragin dukan, eta ze ondorio kontutan
horretaz arduratzen. Hori dana, gutxi balitz, berriro, hor dauzkagu beste bi kontzeptu. Bata Big Data. Big Data zer da? Datu pilaketa izugarria. Momentu honetan, gero eta gehiago handitzen doana, ja terabaitetan eta horrako itzarraroetan neurtzen dena, eta posibilitatzen duena, gero beste jarduera berriak egiten. Seguruenez, Amazonen, horako baten, erosketak egiten dituzuen, orduan, zerbait erosten baduzu, liburu bat, edo batzu, handi, egun batera edo bira, eltzen zaizu beste mezu bat, esan ez. Ikusitza, zer erosi dozun, gure gomendioa da, liburu hau edo beste hau. Horiek egiten dira. Big Data horiek aprobetxatuz, beraz, badaukate, bere alde ona, eta lehen analytics edo analitikak, datu guzti horiek analizatzeko, aztertzeko dauden programa software berriak izugarri. Eta batzuk daude, datuta bereziki hezkuntza. Hau izango da, hau da, gaur egun, lanpostuak sortzeko, seguruenez, momentu honetan, seguritatea izan ezik, momentu honetan arlo handia. Ikusiko dugu ze formakuntza bota, eraginkorra. Eta horrekin batera, hainbat eta hainbat teknologia, bai konsumorako, bai maila sozialean, hau da, horizontako, azkenengo alea hori. Baina hori ez da gertatzen bere, hori gertatzen da, beste gauza batzuen artean, hezkuntza negozio bat bihurtu da. Leku asko, eta bat ez da estatu batuetan. Hezkuntza dako negozio moduan bi ardatz. Ez dugu hemen aipatuko, ez dugu hemen sartu, baina aipatzekoa eta nazioartekoa. Australia, estatu batuak, Erresuma batuak, horiek egiten dute izugarrizko negozioa kanpoko jendeari. Europak ez du egiten, normalian Erasmus barruan doainik izaten dira, edo oso gutxi ordaindu behar da Europara joan da, baina nahi baduzue Australiara joan edo Kanadara edo estatu batuetara edo, begiratu ondo zenbat kostatzen dut. Eta bestia da, hezkuntza berez bihurtzea, egunerokotasun hori bihurtzea negozioa. Daude batzuk esaten dutena. Hori ez dela izan behar negozio bat, baina errealitatea da. Hori horrela dira. Orduan, pedagogia, teknologia, nahazten. Gurutzatzen joango dira, segun zer jartzen dugun aurretik, jartzen dugun, ados, berdearekin ere, berriro, teknologia egon behar dela pedagogiaren mente. Baina, hori ez dago aigarri. Hau da beste hitz bat, ez dago itzulpen zehatzik, Wikipedia begiratu da. Bestible jartzen da, guerei bolorreik dira, gainean eramaten ditugun trasto guztiak, informazioa eta datuak, Big Data hori elikatzeko erabiltzen direla. Fitbit, hori ikusten duzu, hau da ideia zuentzat. Nora Roberts da Tulsako, estatu batuetako unibertsitate bat, eta hor, ikasle guztiak daude, pentsatzen dut irakasleak ere, ikasle guztiak lehenengo mailatik daude behartuta Fitbit hori eduatzea. Eta notetan sartzen dira horko emaitzak. Nahi dute pertsona ondo. Orduan, edarra mozteatik ez da gizen bat. Korrika ikiatik ez da gizen bat. Hor daukazu, baten nahi badu korren izteka. Orduan, ere digun izango dira Big Data horiek, ez da batzuen artean, ikaragarri, horiek elikatzeko elementu. Beste gauza bat, eta dira, urtero publikatzen du enpresa batek Gartner izenekoa, zein den teknologiaren egoera hainbat arlotan. Hau da, joan urtekoa, uztailean publikatzen dute, joan urtekoa hezkuntzari begira teknologiek nola zeuden. Eta
bost ataletan banatzen dira. Berriak direnak, oso modan daudena, puntan. Bueno, badakizuen moda hostian etortzen da berakada hori, baiara hortan daudenak, eta gero ateratzen direna ja merkatu. Begiratzen baduzue ondo, mokak, hain modan dauden eta hain modernoak direna, ez daude. Zergatik, beraintzaia ez direlako moda, biziketa, eguneroko, teknologia normal bat. Adibidez, enpresentzat iruren primagailuak, lainoko edo hogeiko konputazioa, ere gauze hortik dauz, eta beste gauza arraro batzuk, sensore bioakustikoak eta biogen baina datorrena da potentea. Eta hezkuntzarako zer dator? Hori dan aprobetxatuz, hitz haude, personalizatua, adaptatua edo egokitua, eta kompetentzietan oinarri. Baina hauek ez daukate zer ikusirik, guk hitz berdinen esan da hemen ez daukate zer ikusirik, estatu bat. Kompetentzietan oinarrituta zer da beraietza, oso zi. Zu zarela irakalde ona, etorri, egin froga hauek, frogatu nahi ona zarela, eta nik emango zut zertifikatu. Beraz, nik aurrezten dut irakalde da, zu nahi dozunean egin dezakezu azterketa hori, beraz zure denbora moztu. Gero hor egon daitekeen tartean egon daitekena, bai utzuneak, bai zeinek zertifikatzen duen, eta hori dana beste mundu da. Orduan, bada baten batek tira bat, hemendik jarraitzea. Ez jarraitzeko bide berdin. Guztiz ados horrekin. Hemen badago, antzeko zerbait, kompetentzien errekonozimendua egiten dena, baina oso mugatua eta lanbide ezketan bat. Beste alde batetik, adaptatua, egokitua, personalizatua, ideia fenomeno. Baina nola egiten da hori? Bakarrik, ordenagailuen bidez, lortzen diren datuak erabiliz. Beraz, horrek behartzen du hezkuntza prozesu guztiak iaia oinarrituta egotea ordenagailuetan. Prozesatzen duen bai, baina bai hor jasotzea dana, big data horiek elikatzeko eta learning analytics horien bidez posibilitatzeko egokitzea eta personalizatzea bakoitzak. Eta gu azterketak izutuz. Arkatza, boligrafo urdina. Bueno, gero eta gehiago daude unibertsitatea, eta hau aplikatzen dutenak, edo zentroak izaten unibertsitateak, edo eskulta solizioa desberdinak, baina badaude kezkak erean, eta, bueno, eztabaida horra estatu batuen barruan, eta gobernutik ere, bueno, esaten dute kontuz arriskutsua izan du. Baina da oso interesantea enpresa bat montatu ezkero zertifikatzeko. Lana da zertifikatzeko. Lehen esaten dut. Uberren lana da konektatzea pertsonak, behar daukatena hemendik hara joateko kotxiekin, kotxea daukatenekin. Edo BlaBlaCar, edo egiten dutena da, plataforma epinen eta konektatu. Zer zerbitzu mota hori zure problema. Zoia zela kotxe zar batetan hemen di Madria, merkeo bai baina. Zuk aukeratu duzu, katea. Bueno, merkatuak erregulatuko du. Behin, zerbitzu txarra eman badozu, jasoko du, edo ez dozu jasoko dei geixau, edo jasoko du kexak, edo ez gara zartu. Bueno, orduan, egokitutakoa, malguagoa, da, posibilitateak, eta gero gehiago egongo dira, ez bakarrik unibertsitate baten barruan, ikasgai zati desberdinekin kurikuluma osatzeko, baita ere unibertsitate desberdinen artean, gero eta gehiago onartuko da kanpoan ikasitzakoa. Eta hor dauzkagu, metodologia, forma, ez bakarrik teknologia, berriak badango. Eta hori gara poliki-poliki, ebaluazioan ere eragina izango du. Eta ebaluatzeko
guzti hori jasotzeko egongo dira, dashboard ditzen diren horiek, holako panel de mando antzekoa ikasle bakoitzeko. Eta hor jasoko da, informazio guztia egin duena, bere interesa, bere nota, bere progresioa, egindako lana. Honek dauka gauza on bat, oso biztan gelditzen dela egin duzu guztia. Beste gauza ez hain. Biztan gelditzen dela egin duzu guztia. Kontrola ere, hortik, badauz, aplikazioak, eta gehiago, teknologikoak, baina ez bakarrik maila pertsonalean, unibertsitateak ere hasi dira beraien programazioa, beraien eskaintza, beraien datuak, dashboarden bidez kaleratzen. Edo maila pertsonalean, lehen esaten sample personalean enbiro, hemen beste erabatetara antzeko zen. Horrekin batera, espazioak ere aldatzen. Ni betzait ikusten dut behar, gure fakultatea desastre bat horretarako, oso politia da, baina monumentua izateko. Hau ere egun hau da, baina espazioak, hor dauzkagu adibideak, Monterreiko teknologikoan ere, usara daude, eta pizkatxo bat aurrera eta zen zentroetan berrikuntza, ezkuntza berrikuntza horretan, eta bila agertzen da. Eta horrekin batera, doia zagertzen maker space hau da, tailer antzekuak libreak izango direna, eta baliogarriak bai ikaslentzat, bai komunitatean. Hemen dago antzeko zerbait, eta deitzen dira ikasela, baina bat ez be, erabiltzen dira edo sortu dira lanbide heziketan eta 3D inprimagailu horien ingurua. Hortik, produzitzeko, hauetan seguru ikusi duzueia, nola, Galiziako mitiko batik, nolako mekaniko bat, mekaniko bioniko, hauek ere, gero eta gehiago izango dira espazioak arruntak unibertsitateetan, eta hau da, beste joera, kaltegarria ez dakit, baina preokupatzen azteko. Unbunding izenekoa, hau da, desagregatu. Hauen, ideia honen atzean zer dago, eskola batek egiten bada. Definitu kurrikulum, hori garatu, hori ebaluatu, eta hori zertifikatu, zergatik egin behar dut. Diseinua librea izan daiteke. Eta zuria, adiran zuria, baina horia izango da, orduan baina, eta zergatik egon behar dira irakarleak zertifikatu. Eta zizten moduan. Esperientzia asko daukaren zergatik ezin da izan. Eta zergatik zertifikatu behar du bakarrik unibertsitatea. Eta hor, hasi dira, adibide batzuk, eta hori da, eskola batzutan, estatu batuetan, proposatutakoa K-12, hezkuntza horretan, han ja identifikatu dituzte, honetako gauzan bat, eta lanpostu berriak sortzen direla, identifikatu dituzte momentuz 7 lanbide edo 7 profil desberdinak hezkuntza. Bata izango da klasikoa, baina izan den, irakallea, baina idari moduan gehiago, baina egongo dira beste batzuk kompetentziak definitzen, eskola horietarako edo eremu horretarako edo lurralde horretarako. Ez gara kejatzen nahi beste gauzegi, zergatik ez dugu definitzen du, gure kompetentzia. Egongo dira beste batzuk, lortzen dutena edo bultzatzen dutena, gero eta gehiago erabiltzea, kanpoan ikasleek erabiltzen dituzten bideo-jokoak, antzerkiak, beste joko batzuk, izena, opa. Egongo dira beste batzuk, kanpoan, hau da, gizarteak, ematen ditun aukera nola aprobetxatu, pentsatzen, egongo dira beste batzuk, nola aprobetxatu, hoien hor egiten dena, balio arazteko eskolan.
egongo dira beste batzuk, jarraipena egiten ikasleena eta kompetentziena, egongo dira beste batzuk aztertzen munduan zehar ematen diren zertifikatuak, mikrokredentzialak, gero epatuko dugu, gaur egun badukagu. Eta beste batzuk datuak guzti horretaz. Bueno, aratago goaz, esaten dute, hau da, unibertsitatearen, bukaera, orain arte esan dugun moduan. Eta badauz, unibertsitateak, eskola barikoa. Zure lana, edo, demostratu, hori menperatzen duzula, eta gainera, hemen garbi izten duen moduan, askoz merkea. Badauz beste joera batzuk, nanogradoak, zela esaten duen moduan, hau martxan dago, plataforma bat, eta diagradoak hartu, eta batez be, IKT-en inguruan, eta batez be, programatzaile, big data horietan eta analizatzen. Bueno, grafiki aratago da. Eta esaten du, 6 hilabetetan, gure ikastaroa jaso ondoren, 6 hilabetetan lana ez baduzu topatzen, dirua bueltatuko zen. Ordaindu duzu guzti. Kapazak izan beste ideia bat, nanogradoen antzekoa baina, ez da noa, gradoa bere osotasunean baizik eta ezagutza oso espezifikoa. Hauen atzian dagoen hezkuntza eredua ez da konstruktibista edo ez da estabilizera. Aplikazioa lan munduan, bootcamp solve. Bootcamps izan daitezke azte batekoa, bikoak, nahiko garestiak, azte hori dolar. Baina, iaia ziurtatuta lana eratzen. Hauek, Minerva Unibertsitatean, Minerva proiektua, hauek esaten dute, zertarako ikasi dana estatu bat. 6 hilabete bakoitzeko, nazio bateko. Eta bidaltzen dituzte lana. Handik bidaltzen dituzte, egiten dituzten lana, hango eskola batekin edo zentro batekin aliatu. Minerva proiektua. Hau da miteko dekana, sana, orain dekora gutxi dut bihazte edo, zaiaren hasieran utzi zuen kargoa, eta doia sortzera unibertsitate bat, irakasle eta klase bat. Nola? Beste baldintza edo beste aukera. Eta hauek oiokan ez dute martxan jarri, baina unibertsitate honek esaten du 2020ako, matrikulatzen diren guztiek, bukatzen badute lana izan dute. Ziurtatzen dute. Hori da, egunkarietan. Tendentzia, beste da, eta ez hori bakarrik, tituluak, estatu batuetan edo zinik egiten dago, liburutegi batean. Baliatzen da, petro batekin, eta Los Angeleseko liburutegi oso ondia, tomatua, enpresak sortzen doaz, hemen daude, estatuan, eta horiek egiten dituztenak dira, hezkuntzak, enpresa sortzeko, bere laguntzen dute azte bukaera baten, enpresa sortzeko hezkuntza esparru zehar batetan hor aritzen. Eta sortzen dira, horrelako gauzak. Lehen onda hori. Bueno, digital konbaizun honek, egiten hau da plataforma handi bat ere, mikrokredentzialak eskaintzen ditu, eta gainera kompetentziak onartuz, eta esaten dute, bueno, zerrenda luze bat, zein nahi duzu. Learner motivation. Ikastaro txiki batzu, online direna, kontatzen dut zer egiten den, bibliografia bat, eta gero, bueno, gertu zauzenean, apply, ordaintzen duzu, eta badaukazu, mikrokredentzialak.
beste batzu, beste plataforma bat oso potentea, ikusten duzu. Atal desberdinetan, hainbat proveedore, hainbat pertsona edo enpresen materialak dituztela, eta egiten dutena da, hori dira. Eta horien tituluak, horien zertifikatuak, eman. Eta orduan, digital formaizen ibilbide bat, ateratzen goiaz, mikrokredentzial horiek, eta bukaeran daukagu titulu bat. Unibertsitatea joan da bezan. Pero zauzen lekuan, eta nahi duzun denpuran. Beraz, gero eta gehiago, agertzen ari dira, betzen. Estatu batuetan, akreditatu gabeko enpresak, erakundeak, desregularizatzen ari da hezkuntza. Eta hori, hemen ere badaukagu zauda telefonika. Mikrokredentzial bat edo batch, PIN, eskolartik da webgunea, eskolartik, eta hor, ematen dituzte lako batxea. Eta oso interesgarria. Eta, bueno, kredentzialak, batch horiek gero eta anitzagoan, horregatik behar da irakale bat, lehen ikusi du, funtzio bat, funtzio berri bat izan daitekela, baten bat dedikatzea, zeintzu diren filagarriak, zeintzuk ez, zer ezaten dut bat ez. Bueno, ikalde egin, zer egin du, ondoia, zegoen. Hala, ikaldeak izan behar dira horrela. Bueno, non baitetik, azikera, kapaza bere pleia ez, bere personal learning nibor, edo zarea, bere pelez gauzatzeko, ikasteko, bilaketak egiten trebean, jakiteko zeini, gaitasuna izateko, zeini zer galdetu identifikatzeko bere beharrak ere, eta nola egin galdera hori, ondo idazten duena, web 2.0 edo 6.0 ondo konbentzen dena, gero eta elementu gehiago eskatzen zaizkela ikaldei, asko erlazen eta teknologiekin, nik esango nuke teknologia horiek aprobetxatzeko beraien ikasketetan. Bukatzeko irakaleak, eta hemen bai egin zen. Zalantzan, diapositiba hau edo? Bueno. Azkenean hau ditu. Irakale profila lehen esan dugu aldatzen joango da, gai bat edo batzuen inguruan gero eta gehiago jakin beharko du, hemen pedagogoa edo. Nik esaten dut pedagogo, garela, gai gehienetaz gutxien dakigunak. Gara, saltzadanetan eta ez dakigunak. Ba hori uste dut gero eta gehiago beharko dara, baina sakonduz esparru baten edo batzuetan, baina aldi berean kapaza izan beharko da gauzak berrerabiltzeko, partekatzeko, kombinatzeko. Tu esaten dute, grafikoa, da, uste dut, irakaleak izango direla hezkuntzaren biziokeia. Nazketak egiten, biziokeia ere izizan zer. Baina nazketak ondo egiten dakitenak, bakoitzak bere oioak eta bere erritmoak zor. Bueno, bueno, relazionatu, konparatu, lan egin. Bukatzeko etara nituen ezagik, 10 ondorio. Ez dira ondorio, bai dira 10. Bai, zean bidean 10 eta ez 10. Bueno, ikaldea izango da errek. Hezkuntza ikaldea izango da errekea. Guk rol berriak onartu beharko ditugu, garatu. Hezkuntza neurri handi baten ardaztuta egongo da, eta bagarren nireko kompetentzia horien inguruan
eta gero edukiak eta kompetentzi espezifikoak ere gero eta gehiago garatu, baina askotan era puntual baten edo lektora gutxitarako. Batzuk ere esaten dute gero eta gehiago lana egingo dugula proiektuka, betiko lana eta lana azken batiko. Proiektuak bateratzen diren neurria. Ikuspegi globala, disiplina artekoa, bizio orokorra eta digitala beharko dugu. Lan profila beti aldatzen joango da, ez da bukatuko inoiz. Hezkuntzaren eskaintza izango da nahazte bat, gauza batzuk presentziala, beste batzuk hibridoak, beste batzuk blended, ni atzo erabiltzen zer ezberdintasun zegoen biometria. Izango da malguagoa, zalde. Atzo erabiltzen. Sareak gero eta garrantzia handiagoa izango dute, bai gai batzuen inguruan, bai proiektuak edo lanak egiterako inguruan. Ikasteko espazioak aldatuko dira. Eta ez baditugu aldatzen, gustuko dira euskalduna. Beste leku batzuetatik, konektatutako espazioak izango dira. Ingurunean gertatzen denari ere reparatu beharko diogula. Ikusteko bai hezkuntza munduan, baina baita ere gizarte mailan eta kultura mailan gertatzen dena, eta bukatzeko teknologia. Nire pedagogia bide. Nire lanpostua zaudatzeko, baina izten gara, edo bezala geizki. Hausan partekatzeko neukana, galderak egoten baina, baina hori gai errezak. Dira, nire iritzia, ez daude, egin monobila. Nire ez daude. Hau da, herriko propagatzen. Bueno, eta txakuta egitzen. Vale, ba. Zure? Izan duzu, hasieran, zonjenioko eta bakoitzaldia gehienetan beldurra sortzen dute, tendentziak, etorkizuna, horiekekien, zer da, nire bateres izan gustatzen las películas de ciencia ficción, robótica, bestea. Hau ondo itzen duzu, hau erran. Eta ez dakatu la bandera, izaten egin kompetentzitan analizarela aportazioa, igual ere bandera zoa lortuz, hemendik hogei urtetara formazioa oinarri dugun zerbitzuetan, hemen asko gaudela formazioan, zitu dira urrezko kompetentzia horiek, ikasi bat ditugunak bai edo bai. Bueno, a ver, ni hemen nire lanagatik eta nire enpresagatik gauza askoak ditut ezagutatuak. Eta ez hainbeste ikusi duzu Europako zerbait eta nik espero dut Europan zentzu gehiago izatea, baina merkatua oso azkarra da. Gauza bada erakunde zer esaten dute eta bestea merkatua. Gaur, zegoen Uberren kontrako baina Uberren kontrako manifestazioa egin, eta desregularizatzen doiaz lana. Zentzu dira, ni sinisten kompetentzietan oinarritutako formakuntza horretan hemen egiten dugun moduan. Horiek erreferente izatea, hurbiltzeko formakuntza eta planindua. Zentzu, 21. mendeko kompetentzia horiek. Hor beti gabiz, 15 ingurua. Ikustu dut horiek izan behar direla, argaztu behar dituztenak programa. Batez be batxillergora arte gutxienez. Ze hor edukiak ez dira hainbeste aldatzen, bezurte. Pentsatu nahi dut, edukiak aldatuko direla gehiago, unibertsitatean, mailako eduki modernoak sartzen baitu. Badugu sartzen berriak ez da aldatuko. Orduan, nik dena den unibertsitatean ere, betzaten duki aldatzen dauzkagula. Bata, lana
lan proposamenak, eta hor sartzen du proiektua, PDL, POPDL, kasua, simulazioak, analiziak. Ikaldea da errege, bada ratza. Holako lana. Eta horiek garatzeko, aldi berean, edukiak, espezifikoak, bakoitzean, generitzakoak, baina gero eta gehiago ere begiratik beste batzuk. Sortzen du jaz, disiplina arteko karrerak ere. Orduan, horiek, baina, argaztuz, pentsamendu kritikoa, komunikazioa eraginkorra, talde lana, teknologien erabilera egokia. Unibertsitatean izena izan da, zala? Singularity University. Datorren azken datorren. Bai, datorren azken datorren, han ikasi zuen. Baina, jangipite, hortik Hori da, Tulsako, Portugal, Tulsako. Horiek oso optimista, hortik sortzen ari dira teknologia inguruko berrikuntza interoena. Bueno, batzuk izango dira oso, hori aro aldaketa guztietan. Hori da. Bai, uste dut, aurreratu behar garela, aurre ikusten, zer da, horrein zer egin bat. Dago, baina ia handiagoak izaten nahi. Lan munduan. Lan munduan dago, eta momentu ontan lan munduan, eta goretako ez. Zer egin behar dugu, bai izatea dira, eta bai izatetik hori ez. Kasu egin behar dugu langileak, eta nola sortu lanak. Eta hor, zelan egin behar dugu, zer egin izateko. Eta beste berrikuntza sozialak artekatzea gehiago, lan berriak, uste dugu, nahiz eta honiokan ez ikusi, eta horrela egun teknologia hauekin aurreko iraultza industrialean gertatu zen moduan, bai, teknologia berriekin, lanpostu berria sortu zera, oinen teknologia berria, ez eta alderantzi. Orduan, bueno, optimismo pizkatxo batetara, esan dugu, ezke horiek ari dugu ikusi. Ez badadatuz, kooperatiben zentzua asko solidaria izan dut. Onartzen badugu, kooperazioa, solidaritatea hori, baita ere lan dituak. Teknologiarekin esponentziala da. Ez da izango dira. Eta kasu honetan ez, gu gauz merkaduan, esponentziala dator, eta guk zer egin nahi. Gure errantzak zure hori, baina ez da dira, bueno, eta orduan, Bai, beste batzuk etorriko dira, agian, dugu jende berria ere, ezatzen duzu, ideia, lehen izanatuak, eta, bueno, beste bat, sozialak, berrikuntza sozialak, egitate sozialak, etorri behar da, nire. Nik uste beste puntu bat izango da, nizkoak. Zain egitzea, orduan, zura onduan zauz, baina gero bezaletik globalizazioa, teknologia, eta zelan. Zer horrengoa, zer izan zelan kanpora joan, Ondoen dauden irakasleak, kontentemina berriak hartzeko zuterdotatu irakasleak, berriak gai. Formakuntza jarrai horrekin da, lanean dagoen irakaslea adaptatzeko teknologia berri batzen ezela, aplikara gaten da.
Hombre, ni adibide bat da, eta adibidea jartzea beti horreza da. Zaila izaten da hori orokortzea. Berriro noia, Don Boscoko beso dionik horretara. Horiek ere, aldatu dira. Ez dira ganak gaztea. Zentroan, formakuntza egiten dira. Ez dute ikasik. Baina, baina hor gabiz, nahiko jente bultzatzen aldaketa horiek. Ni beste lanbide heziketan topatu dudan harrera izan da oso. La jendea da opreo, no se egiten dutan. La jendea da opreo zarratzeko, bestea, orduan, zarrago, gehiago kontatzen zaigu. Batzuk esaten dute, adantatzen ditugula hiru aldaketa teknologikoa. Majo goinik esaten du, baina berak esatzen du. Pertsona adantatzen du, hiru aldaketa. Mila pasatu ditu, Castilla. Demasiado. Ikaslean irakasle izate eta irakaslea ikasle bihurtu. Eta hori teknologien erabilearen evaluazioan dira daukala. Batzuk ez dira ministroen erabiltzea, ez dut izatu dira. Aukera daukagu ikasteko, horreko guzti eraien. Beraien familia ikasteko, eta... Nik uste dut, percepzioa da, ez dugula galdu nahi botere. Gertu labure gure gintzasunak azaldera dira. Pero, zautzen dugu, zorionez badauz, zer egiten da gela baten, nolakoa dira kanpoan. Aldatzen espazio desberdinak, gelaren espazio hauek, mentalako, No se aplaude.